Brasile maggio e fu attaccato il primo giorno che... Nola aukeratuko dugu lan hori egiteko? Zure lan nahi duzu? Naski. Beti prest. Horiek ez dute prest. Kuadridi, Ramontza eta Txoline. Buf, Bide luzea dut oraindik. Solomon, Están mayorcitos ya, Oiara, Arrautzetik atera berri diren txitoak dira horiek. zerrenda hau puta mierda dara. Daiazko irabazle? Zietan kulunka? Zorionak ziretan kulunka. Zuek zarete aurtengo duztuko jaietako pregoilariak. Martxoaren 11an, arratsaldeko 8:00 plazan ikusiko gara. Zuek zarete bideosilfiaren lehen biktimak. Gorendu!